Mundua une historiko erabakigarri batean dago, eta Europa erdigunean dagoen arren, gainbeheran murgilduta dago. 500 urtez munduko lider politiko, ekonomiko eta kulturala izan ondoren, Bigarren Mundu Gerraren ostean lidergo hori galdu zuen. Azken bi belaunaldietan, gainbehera azkarra bizi izan du, pixkanaka historiaren bazterrera eramaten ari dena. Gaur egun, Europak 3 bidegurutze nagusiri egin behar die aurre aldi berean. Ekonomikoari, geopolitikoari eta kulturari eta balioei lotutakoari. Lehenik, bidegurutze ekonomikoa. Europako eredu ekonomikoa agortzen ari da azken 15 urteetan hazkundea gelditu da. Zor publikoa eta pribatua maila jasanezinetara iritsi da, eta demografia hondoratzeak etorkizuna baldintzatzen du. Eredu honek ez du jada bizi kalitatea bermatzeko gaitasunik, horri gehitu behar zaizkio kanpoko presioak. Europako ekonomiak energia merke errusiarra galdu du. Txinarekin haustura ekonomikorako presioa jasaten du, eta AEBen interes estrategikoen menpe gero eta gehiago dago. Testuinguru horretan, Europa gero eta isolatuago gera daiteke, gorabidean dauden herrialdeen aurrean lehiakortasuna galduz, bigarrenik bidegurutze geopolitikoa. Mundua bloke handitan banatzen ari da, mendebaldea alde batetik eta gainerako mundua bestetik. Europa norabide horretan inertziaz mugitzen bada, Estatu Batuekiko mendekotasuna handituko da, eta desindustrializazio prozesu azkarra biziko du, ingurumenaren izenean mozorrotuta, baina badago beste aukera bat. Europa gai izan daiteke bere autonomia berreskuratzeko, sortzen ari den munduarekin harreman orekatuak eraikitzeko eta beste potentziekin lankidetzan aritzeko. Aukera hori, ordea, ikuspegi estrategikorik eta lidergo politikorik gabe ezinezkoa da hirugarrenik, kultura eta balioen krisia. Europan nagusitzen ari diren diskurtso askok arrazionaltasuna baztertu dute, eta interes orokorraren ordez elite ekonomikoen estrategiak justifikatzen dituzte. Horrek gizartearen kohesioa ahultzen du eta etorkizuna kolokan jartzen du. Europak berriro begiratu behar dio munduari, bere akatsak onartu eta arrazionaltasunean, justizian eta interes orokorrean oinarritutako balioak berreskuratu. Europako bidegurutze hirukoitz honek aldaketa sakonak eskatzen ditu politika publikoetan, eta hori ezin da egin klase politiko berririk gabe. Mugimenduak badaude. Orain erabakitzea dagokigu, beranduegi izan baino lehen. Kultura eta hizkuntza politika sailak diruz lagundua.